kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Sorgina kirriskarraz. Baziren behin 3 anai, eta saltoka pasatzen zuten egun alde batetik bestera. Behin bere amak honelaxe esan zien, kontu zibili eta ez joan basora inola ere. Basoaren erdian sorgina bizi da, burdinezko hortzak ditu eta jan egiten ditu haurrak. Gero, ezurrekin etxea inguratzen duen horma bat egiten du. Egun batez, zaharrenak honela esan zuen. Goazen basora, ni ez naiz sorginen beldur. Ez da ni ere, erantzun zion erdikoak. Baina, anai gazteenak, beldurtuta zegoenez, honelaxe esan zien abixatzeko. Amak ez joateko esan digu. Ez aikakatia izan, iseka egin zion zaharrenak. Eta han joan ziren 3. Ibilian, basoaren barrena egin zuten. Handia zen. Arraroa. Eta haizeak txistu egiten zuen zuhaitzen adarren tartetik. Itzalak gero eta luzeagoak ziren. Baina, naiz eta 3 anaiak pixka bat beldur ziren, ez zekiten etxera itzultzen. Orduan, anai gazteenak honela esan zien bere anaiei. Zuhaitz baten gainera igoko naiz, ea handik zerbait ikusten dudan. Eta honelaxe egin zuen, zuhaitz baten gainera igo zen, eta hangoitik begira zegoela, etxe bateko argia ikusi zuen, hor goitik. Hori izan behar du sorginaren etxea, esan zuen anai gazteenak. Ez, baizera, oraindik asko falta da basoaren erdiraino, erantzun zion zaharrenak. Etxera gerturatu zirenean, emakume bat agertu zitzaien. Zatozte gaixoak, pasa aurrera. Janari usainak gozetu egin zituen. Ni sartu egingo naiz, esan zuen anai zaharrenak. Baita ni ere, esan zuen erdikoak. Baina gazteenak susmo txarra hartzen zion etxe horri. Hau usain goxoa, atera zitzaion erdikoari. Gaur, hemen afaldu eta egingo duzuelo. Eta bihar goizean eramango zaituztet zuen etxera. Gazteena bitartean kutxa baten gainean zegoen, kaiola bati begira zegoen. Zertarako da hori? Galdetu zuen. Atxoak, itxurak egiten, honelaxe erantzun zion. Bidean galdutako txakurrak gordetzeko edo katu abandonatuak eta esan zuen gazteenak baju bere pentsamentuak entzuten zirelarik. Bai, edo galdutako aurrak sartzeko. Afaldu eta gero gela batean etzan ziren 3 anaiak.
Zaharrenak segituan hartu zuen lo. Erdikoak denbora pixka bat gehiago behar izan zuen, eta gazteena leihotik begira ilargia begiratzen zuen. Ilargiak argitasun piloa ematen zuen, eta baso guztia argitzen zuen, eta etxe ondoko baratza, dena, eta baratzaren bukaeran zegoen horma, eta horma horretan zeuden zangoen hezurrak, besoen hezurrak. Bapatean norbait hurbiltzen ari zela entzun zuen gazteenak, eta azkar ohean sartu zen, eta maindirekin gorputz osoa estali zuen. Sorginak besoa luzatu eta honela galdetu zuen. Sorgina mantxo gerturatu eta galdetu zuen, inor balda esna. Inork ez zuen txintik ere izan, denak isil zeuden, gazteena maindireekin estalita. Eta sorginak maindireak astoratu zituenean, orduan anai gazteenak sudura agerituela esan zuen, ni esna dago. Eta zer egiten duzu oraindik esna? Galdetu zion Atxoak. Gauero, nire amak gauero arrautza prejitu bat egiten dit, bestela ezin dut lorik egin. Ai! Atxoak oinak arrastaka zituelarik sukaldera joan zen. Bai. Egingo dizut nik bai, arraultza prejitua. Ogi mutur bat ere jarriko dizut txiste egiteko. Arraultza jan eta lotara joan zen anai gazteena, baina ohean zegoen, baina ezin zuen lorik egin, eta handik pixkatera berriz ere etorri zen sorgina galdezka. Balda inor esna? Nire amak, gauero pikule horrak ekartzen dizkit, eta orduan lo egiten dut, benetan. Atxoa, haserre eta purrustaka, pikuen bila joan zen. Anaia gazteena, dardarka zegoen beldurrez, eta pixka bat beranduago, berriro etorri zen sorgina galdezka. Balda inor esna? Zera, ni kontua da, gauero nire amak putzutik ura ekartzen didala iragazki batean, eta ur hori erandakoan segituan hartzen dut lo, benetan. Sorgina, sukaldean iragazkia hartzeko makurtu zenean, saboi pastilla erori zitzaion lurrera. Nire objektu magikoak jaso behar ditut txukun. Eta lurretik saboi pastilla hartu, eta sukaldeko apal batean utzi zituen saboi pastilla, orrazi bat eta labana. Eta putzura joan zen, hurbila. Atxoa etxetik atera zenean,
bere anaiak esnatu zituen gazteenak. Esna zaitezte, hau Sorginaren etxea da, guazen korrika. Baina lehenbizi, etxetik atera aurretik, anai gazteenak Sorginaren objektu magikoak hartu nahi zituen sukaldetik. Sukaldera joan eta hartu egin zituen. Atxoak putzuan zegoenean, iragazkiarekin ura hartzen, 3 anaiak iesi zihoaztela ikusi zituen. Ilargiaren argiaz, bea ere lasterka hasi zen beraien atzetik. Burdinezko hortzekin kirriskarras egiten zuelarik. Korrika zihoazten 3 anaiak eta atzera begiratzen zutenean, Sorgina geroz eta gertuago zegoen. Orduan, anai gazteenak xaboia hartu eta Sorginaren aurrera bota zuen. Nahiago nuke xaboia zapaldu eta hankaz-gora eroriko baliz, esan zuen anai gazteenak. Eta xaboia lurrean erori bezain pronto, aparrezko mendi erraldoi bat sortu zen, justu Sorginaren gainean. Aparrak begiak erri zizkion, eta ahotik ere aparra botatzen zuen, eta apar guzti hoien artean deiadar egiten zien. Ikusiko duzue harrapatzen zaituzte danean. Korrika zihoazten, baina Sorgina berriz ere gertu zegoen. Ai ama, eta anai gazteena honela gogoratu zen, horrazia botako dut. Horrazia bota, eta esan zuen, nahiago nuke buru erdian hiltzatuko balitzaio. Baino horrazia lurrean geratu zen, zutik. Lurrean hiltzatuta, eta horraziaren lekuan zuhaitz lerro handi bat eraiki zen. Baina Sorginak burdinezko hortzekin zuhaitzak zerratu, eta hornela egiten zien oihu lasterka zihoan bitartean. Ikusiko duzue harrapatzen zaituzte danean! Sorgina gainean zeukaten, eta anai gazteenak geratzen zitzaion objektu magiko bakarra bota zuen. Labana bota. Eta esan zuen anai gazteenak, nahiko nuke oin bat moztuko balio. Baina ez, laban magikoak lurrean arrakalada handi zabal eta luze bat egin zuen. Eta Sorgina korrika zetorrelarik hortxe geratu zen justuan. Aurrek lasterka jarraitu zuten baso hartatik atera arte. Eta Sorgina etxera itzuli zen bere azken eguna iritsi arte. Eta laino guztien azpitik eta sasi guztien gainetik, ala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila Sorginaren baratzan. Badator txoro txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu
zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados, marraztira! Goxo-goxoki jarri dira denak emeki, iratxoak datoz gurekin, beti abentura berrikin. Bat, bi, hiru, astera doa, gure begiak zabal-zabalik, belarriak baita diadi, ahoa irekitaz gaitezen kontari. Badator Txoro Txaranga eta Dei Iparruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com